ongi etorri txorienera. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrita kozinatzeko prest, eta zuei entretenitzeko prest. Bai, beti. Beti. Saiatzen gara. Kozinatu, bazkaldu, berriketan ibili, hori da geure lana. Eta gaur, esan genuen, aipatu nizuen nola Mallorcan izan ginen aste santuetan, eta hango errezeta bat ekarri zuet, han lagungarri moduan atea ziatena, baina, gero pixat, investigatzen dan galdetzen da bilin nintzen, eta, lehen plater moduan ere garrantzitsua idala, ez? Eta hau da, Mallorcako tombeta. Tombet, dala? Tombet? Tombet. Tombet pronunziatzen da, baina tombet idazten da. Eta esaten da tombet, etzan da egotea, ala siesta. Eta, azkenian da, holako... Barazki guztia doi eselako etzan da janbiozulako, segatxi da? Barazki segatxi da, ez? Etzan da, ez? Nini seitatea ziat, mintzat, ez dakit, Patrik. Egia esan betu nik, Patrik, aldea, zuk hori jendea ez da, netzako plazerra hundiena, oian jatea, oian gozaltzea, oian afaltzea. Hori da gero ez dagoelako garbitzen. Horik ez da. Gaina hori da gero ez dagoelako garbitzen, oia. Hori ez, baina taina, ez da erosoa. Ez daude komodoan, ez da... Hola, erdi altzauta. Baina platera dako zu gainean, ezin dozu ondo moztu. Hau guk zutik jango gaur. Bai. Da zedan inbiozu. Ez da git. Esan inbiardo, zan? Bai, pauso, konta gure txorinetarre. Bueno, errexa. Lehenko gipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarriko ditut. Tomate saltza bat egiten jungo gara. Gero, barazki guztiak xerratan moztu eta frigitzen jungo gara banan olio pilo batetan. Behin, barazkia frigituta dauzkagunean, tombeta montatzen hasikoa, labeko erretillo batean tomate saltzazpian, patata frigituak, alberginiak, kuiatxoa, piperrak, tomatea berriro, eta labera 15 minutuz 200 gradutara. Lagungarri moduan ze jarriko du? Arratza frigitua, txerri xolomoa ogi berrindutan pasauta, nahi dugunan, arrautza ero aragi erabiltzen dute lagungarri moduan, eta omen da bersioen batero berari tombetai nahaztuta botatzen dizketenak, aragi eta... Baina berez da, hau. Lasaina bat bezala, nik ikusi dut, batzutan botatzotzila igual aragi xeatu eta jartzotzila barruan, eta gero gaztakin, gazta xeatua jarri gainetik. Ja, baina oikoana ez da hori. Ez, nik uste dut oikuena dala izango bazan moruan pisto bat, baina gero laberatuta doi da patata eta badauka, baina antzerako edo izango zen pistu, orduan pistua doizuk hartu zeike lagungarri bezala bakaiau xolomo batekin, edo hartu zeike plater nagusi bezala arrautza batekin, edo ez? Bilbotarrena, arrautza naski batean. Hori da. Bueno, gaur, ez dauka labanak gero erabiliko ditu, baina tomate saltzen gut, mendira juten ganean egiten dugu naskarrezkar, Zuk, mendira soi zenean tomate saltza itxen duzu edo? Tomate saltza egiten dut. Mendira soi zenean? Mendira juten manaz. Zein necesidad dukotzu tomate saltza itxeko? Oso egin. Batzakire txietik eruen olan pote bat, baina... Baina, mendira noianean... Autokarabaniak ni horri... Zen igual, mendipuntara higo eta hor tomate saltza bat azten zara itxen? Mendira juten ez, mendira, motxilakin da hori dana, eramaten du janari liofilizatua. Horre sobre batzuan direla, eta espagetia boloñez arrera, arroza ez dakiz zerekin, ez da izan. Urberoa botatzen dizu, ure irakiten, izten dozu, eta 5 minutuan, blup! Eta gaur egun, badaude horbe dena bezala, Patri, daude? Tumbeta egongo da holan liofilizatua. Ari dira holako, goimenditarako eta Euskal Herrian, hor behar dana da pixua zen amatea, garrantzitsuena. Eta emozionatu ikena izolako kontuetan hitzeiten hasten ezenean. Lasai, segore zin negar. Kipu horrek ez da upena merezi. Eta egiten dutena da, janaria holan hartu eta liofilizatu baino beste teknika bat egin daukate eta horrek egiten diona pixua denak endu eta, energia eta usten digute. Eta gero segizu hitz egiten tombetata. Zen ni benetan, holako kontuek benetan. Emoziona bitzen dut ez da, Bai, era bat. Janari historikoak. Tombeta edo tumbeta idazten da bezala da Mallorca uarteko oso plater ohikua eta esaten da nekazarixek asmatu zabiela. Azkenian ikusten dozue oinarrixa, kamaran ikusiko zue, zenbat barazki dauzkau piperrak, dauzkau kuiatxoa, alberginia, tomatia, patatak, eta hori jueten da gero gerusaka jartzen. Orduan, gero ja, horiz jendeak sartu zotzen arrautzak eta aragi xeatua, baina oinarrixan barazki platerra da. Beraz, barazki jalientzako aproposa, eta, Mallorcan ibilizadean asko jandozu, edo... Hau, leku batean bakarri jangen duen, baina ohikoa da etxeetan. Jatetxeetan da,
Badaude holan, eguneko menu tradizional batera juten bazara bai, baina bestela ez da ez da ohikoa holan jatetxetan. Etxeetan bai egiten dana. Hori izaten da... Eta ala ere, Patri, nik ikarri dut bersioa dena daukana. Gero, ni nintzen saltzeatzen da, bueno, batzuk berez kuiatxoa gero etorri zen. Berez lehenengo esate zute zala piperra, tomate saltza, eta alberginia. Gero, bueno, patata sartzen zen, gero kuiatxoa, eta gero gehitzen jundia, eta nik hartu dut, beti ez da izu, ogitarteko eskatzen duzunean, zein nahi duzu? Dena daukana. Hoiz ekarri dizu, edo hori da. Oso ondo, oso ondo. Bueno, hemen, bi barakutxuri atal, bi, moztu gabez, ero berdinengo ditut, eta tomatearekin prozedura berdinengo da, eta gaina honek egiten duena ondua gona da, azala eskuan gertzen zaizu. Tomate saltzia inbiozu. Bai, tomate saltzia normala, bai. Oso ondo. Bueno, zigorak esan da ben bezala, tumbet edo tombet dator erderaz tumbadotik edo etzanda. Ezkenian barazkixak be, bueno, moztu itxen die fin, eta etzanda moduen doiez lehageko erretilu batean, lehenengo frigitxuta da holan. Orduan, gertatzen daulako plater luzenga bat, ez? Eta horregatxik, gero lagun barri moruan, zatitxo txikitxo bat hartu zeike, baina holan geratzen da. Eta Mallorcan badau gastronomia politxa, ni, bueno, 2 urtetan egonaz lagunekin eta ondo jandogu, Nik tonbeta egisa esan, ez dut probau, ze hori, euskal gastronomiekin gertatzen dan moruan, badauz platero batzuk jatetxetan ikusi zeikela, bakaioa pilpilerara, edo bueno, bakaioa bizkaitxarera, baina adiz, porru patata batzuk, edo intxaur saltza bat, hori bakarrik nik uste dut, etxietan, edo. Eta eguneko menu baten jatetxe batera juten bazara, horra aurkitu alduzu. Da Mallorcan ziurbe bai, tonbeta igual aukiko zula, holako, eguneko menu baten. Eta gero ja, bueno, apurtxo bat modernizau danez, jendeak ataratze ditxube bai, holako, madalenetako moldetan, holan, txikieran edo. Apurtxo bat, bueno, ez dakit modernizatzeko edo. Jatetxatean ikusi nuen egiten zutela, zukaldari batek, holako metalesko molde bat hartu baita, eta geruza jun montatzen, eta berotu labean, azkenean kendu eta geratzen da horrelako hori borobil bat eta geruza ezberdinak ikusten dira eta oso polita. Horrelako lasaña edo, bueno, lasaña antzerako bat. Bai. Geruzaka, ez? Bai, hori da. Bueno, hori, ni Mallorcan egonaz pare bat aldiz, eta han pila gauza dauz, tonbetaz aparte, pila gauza kosinatzen dago, ez? Daukie frito mallorki deitzen dan plater bat. Dala Mallorcako frigitua, edo holan itzuliko gauen, eta bueno, horrek dauka txerriaragia, gibela, giltzurrunak, hori da benetan potentia. Nik uste dut tonbeta mundu osoak jan leikela, ez? Mundu osoa daldako aproposa. Bestea ez da ja hau zapai guztientzako. Ez, bestea berezitsua da. Gibela, giltzurrunak eta horre gauza dauzenian barne, barne, eta... Barnekoak dira batez ere, barnekoak, Hori da, horre dauzenian platerian, ez? Badauz saliak eta badauz kontrakuak, Bauku bebai, gero nik uste dut mundu osoai geixa gustatzen gakon, koka, de trampo, kokak dio olako pizza antzerakuak, baina tomate eta gazta barik. Izaten dio olako ore luzenga batzuk, kurruskariak, eta horrek aukitzen dabe betegarri desberdinak. Ohikuena izaten da trampo koka, dala olako barazki batzuk piper berdia, piper gorrixa, eragixeatua, baina tomate eta gazta barik. Baitu, nik ikusi dena da barazkina bakarrikan. Okeliakin dena ikusi. Eta orea gaina, ez da, pizzano ore bat, itxura bada, holan orea, baina da, bueno, koipe ore bat da, azkenean erabiltzen dena, txerri gantzaiteko, da, uste dala, ura, esnea eta, empanadian antzeko, ore antzeko bat, eta gero batzuk koipe egite, txerri gantza botatzen dute, eta nahi bauzu, olibarekin ero ikia badago. Eta gero egiten dute, irina, berak eskatzen duena, noski, botatzen zoaz. Hore bat, eta gero, irikitzen dute olako bandejatean, eta han osoikoa da, tipikoa da, egiten dutena, piper berdea, kipula eta tomatea, katillu batean, holan, zati txikitan. Entzaladatxua, ez? Nahaztu olio pixkatekin, eta gainean jarri, eta gero pusketatan, pikoteerako, jaten da asko, eta... Baina, bueno, badauka pizzan itxura,
Bai, igual itxuran bai, zaporian ez, azkenean tomatiak, azak eta oreganoak emantotza pizzai beren hortasuna, eta kokai beste osagai batzuk Denisek esan dauna. Zigorrek esan dauna. Bai, zo ja, bere zenarra nizan, ja, gurea, biteli. Bakitzu Denisek, Esa maialen. Kozina usostan lehengo gauza, izen zela koka bat txibiekin. Izustan, beraz, nik pentsatzen, gizonenek badaki kozinatzen. Trampasan. Ikusten nolako errezeta bat interneten, gero insostan etxeko robotakin. Eta esan zuten, behitxu zelako gauzia indotzuten ez dakizetan, nik pentsatzen, baina mutilau nondik atala dut. Esan zan lehenera, gero postre... Baina engantzatu zinuen, ja. Bai, hori izan zan, ja, engantzatu. Berandu konturatu zinuen. Gero horren postria, insostan nolako menua, da horren postria izan zan, gintonika testura desberdinetan. Eso estan, gominola bat, ez dakiz serena, ez dakiz... Aizera. Eta zauzkan, bost edo prestakuntza desberdin, atalajakon bi, baina, bueno, benetan. Flipo binauen. Gero, segi xau daukan Mallorcan. Ensaimadak. Ensaimadak, oso goxuak. Kafiakin gozatzeko, merixendatzeko... Ensaimadak, belarritatik ataz, izki ensaimadak. Ekarri txuzu? Ez, janin dillo. Ez. Zori normalian ez, aeroportutan da ferrixetan eta ferrian, hori egoten die, kutxapioa da jendeak hori ekartzen da, tradizionala da hori ekartzea opari moruan. Ferrian solu ziten da, Patri, handik ona eta... Da, bukatu zinuten, ez da? Bai, eta mariatu itxen zara, eta ero botak egiten du, eta berriro berrizkoatu inbarruzu botatakoak, eta orduan, emozionatu inginen, da dana jangen dituen. Beraz, hori ez, oskaiurako iman bada horrekin ja opari gisa. Baina, nahi dauzen zema ekarri galdizut, hemen saltzen du dituzten. Edo kosinatu hemen, kotxorien, bai. Ingo zema, baten. Bai, jarri geik zerrendan, eta ingike. Gero, bai, nik ezagutu nagoen hori Mallorcan arroz brut. Bai. Eta berez, arroz bruten, hori itzuleta, izango zen, arroz zikina. Zeitzen da, olako salda batekin da arroza saldatxua, eta salda da, oran, marroiska moruan, eta bai itzen da gibelakin, da gitzurrunekin eta bai, da, oran, arroz zikina deitzen da. Baina oso goxua dago, izenak, igual, ez dakit, atzera itzen dutzu, baina benetan goxua. Eta gero dauki bat, tradizionala dana, baina nik pentsatzen dau, lekudanetan izango dela, ez? Zein. Pamp anoli, ogia eta olioa. Bai. Hori, Mallorcan asmatu zan edo. Ez dut uste. Ez dut pentsetan. Han igual tradizionala da, zean paies ogia daukie, eta eurak gozaltzeko, merixendatzeko da, hau zen dabe. Gainera, hau, apura trampa da. Zeba? Zeda, pamba moli, dala, ogia eta olioa, baina nik interneten ikusi dutenian, bilatzailean sartu nahen argazkixak ikusteko, eta horrek, ogisa eta olixo ez aparte, gero batzu daukie gazta, ez batzu daukie aragixa, uroi azpikua, beraz, hori, ez da bakarrik pamanoli, da pamanoli anjamon. 2.0, 2.0 da 3.0 da 4.0 bebai. Bueno, nik tomate saltza hemen, Patri, martxan daukau. Eta oin, berezan normalian iten dutena, eta eroia da, ibili nintzen galdetzen da, eta begiratzen bere zarean pixat, eta errezeta guztietan iten dutena da, lehengo patata frigitzen dituzte. Error. Error, zeba? Gaizki egin da, ni patata horiei zaporea emango diet. Horda, nik, karo, frigitzen, olio berdina erabiltzen dute, barazki ezberdin guztiak. Oin imarrituguna, denak hemen banaka frigitzen jungo gara. Eta ni patata batzuk hor frigitu da, bai, baina nik lehenago olio hortan frigitzen badu, bixi, baratxuria tal batzuk, eta piper batzuk, gero ja olio hori ja izango da, olio ondua. Eta patata horiei emango digu zapore. Orduan, Zandeko izena nire laguna, astu ite jat, ezkedeko... Hain laguna ez da izen gordoan, Bai, ezke bere izen astu ite jat, beti, toful, ikasi, zenik zure errezeta hobetu ingoten. Toful, hangue da? Bai, tofol idazten da. Tofol, tofol kastañar. Beti danak Jordi, Jeuma, eta tofol. Bai, badaude Oriol, oso izen, oso bertakoa direnak, baina guk ere badukagu Iñaki, Patrizia, Aitor, Ainoa. Idoia, Itziar. Hori da, Arantzazu. Oso gureak, baina beraiek ere, Bakoitzak beria dauka. Hori da. Eta gero, beste erresta bat, bai, eurena dela berie, die, Mallorcako sopak. Eta zuk sopa imaginatzen dozunean, eta horten gatzu burura, zehose saldatxua koiaria saltzeko. Eta ura da lehorra. Diaolako sopa batzuk itxen dira barazki desberdinekin, eta gero, han daukien ogi berezia, paies ogia, itxen da saldan busti.
baina gero, baraskisekin nahazten da, eta geratzen da olako... Bari, igual, berakatz sopa itxen dozun moruan da, geratzen gatzu... potentea, holan, gehiago, pure bat, krema baten itxura gehiago doka. Da, berakatz sopia geratzen gatzunean lodi, hortan da. Horbe, bueno, eta horregongo dira saldea, berakatz sopiakin batzuk, hori da, arroz ez niakin da moduan, daude batzuk diena, saleak, lehorra, trinkoa, potentea, eta berakatz sopakin benik uste dut berdinak erretzera. Daude batzuk, esaten dut dira, berakatz sopan goiara sartu behar duzu, eta pum, holan geratu behar da. Hombre, ni gehiago naiz pizkat sopa izan behar da. Bada sopa lodi bat, baina ez horren bestelako. Nahiko lehorra gustatzen jate, eta lentejiak, bueno, lentejiak dilistak eta olako lekaliak eta itxeitenean bebai, eri saldatxua gustatzen. Patata tortilla bai, koiariakin gustatzen ga, saldatxua, sopa, baina beste dena, lehorra. Ni tokatu zait, etxean dilistak eta olako danak oso saldatxu jatea. Ze gure txikiak dira jatea hoa muitza gustatzen zaienak, eta nahi izaten dabe lehorra, orduan likido guztia zein geratzen zaio? Zuri. Jari. Bueno, sakrifizioa da, aita zara. Eta nire zait importa, holan, egia da, bueno, sukaldaria beti moldatuko da, eta tripa beteko. Eski nun bilatu, ero... Esaten baina, jaso maia, eta nik geratzen naiz, bueno, sukaldea jasotzen, eta, bueno, piper pixka, ero gazta pixka bat... Talde lana. Jaten du. Jana beniz geratuko ni, ez gero. Bueno, gaurko honetan, tonbet, Mallorcako tonbeta gabiz kosinatzen ontxe txorien jarri da benako ontxe bertan, hori kontatzeko, beraz, Mallorcako errezta oso tradizional bat gabiz eitzen baraskisekin, baina Mallorca aipatzen dutzutenean, ze etortzen jatzu burura, Zigor-Iturrieta? Niri? Balkonina, alemanak, festa? Hori Ibiza. Ibiza? Niri festa. Mallorcan festa. Niri natura, kirola... Menorka da, gehiago... Mallorcako turismoko bulegokuek egon posposik egon gaizuekin. Niretzako... Ez que hori ez zait... Burura etortzen gatzunen Magaluf eta olakuak horre Mallorcan dauz eta horrek izan beti... Baina gehiago da puntuala. Nik, nahi dut esan, uarteak, angoak. Uarte ondixea da eta gune txiki da. Baina Mallorca, Ibiza, Formentera, Menorca. Banatu behar garitu. Mallorca, Ibiza... Banatu, batetik laura? Zerdan bakoitza edo, zerdan bakoitzean. Ibiza, parranda, ez da gizet, egia da, ni parraldean egon da nau, eta lasaia eta neiko polita, baina junginan ikustea bestea, eta junginan krispetakin, olako freskagarri batekin, eta kalean ikusten ze espezimen zeuden kalean. Olako pulsera pilatekin, eta lurreti, baina benetan, pasatu nuen superrondo ikusten, zaten, ez tengitu inbergara. Ai, ama. Zer da hau? Ni gaztetan olako enitzen. Gero, Menorca da familia, lasaitasuna... Gero, nik esango zut nire, nik nola deskribatuko nitzun. Formentera, bueno, uarte txiki bat, salvajia holan ez, pixkat basatiagoa. Eta Mallorca bai izango zen pixkat danetik. Niretzako, Pixkat danetik. Azkenean haundixena da, eta aukeraz desberdinak ditxu, ez? Eta mendia, pila, horre hon gara tramuntanako hor mendikatean eta, handago harria, mendian, hartu ditu letxe batzuk, handago harria, bueno. Gero, guk ez da, Euskal Herria, gure ingurua oso teknikoa da mendian ibiltzeko. Paisai ezin duzu ikusi. Burua altzatzen mazu lurretik, pau! Muturreko. Zure deskribapena. Nire deskribapena uartiena. Nire deskribapena uartiena izango zen Formentera, italiarrak. Asko. Ibiza, hippiak, eta ointxe pijipiak. Pijipiak iparraldea baina, Dirua da, beraz pijipiak. Hippiak ja, Euskalun. Menorca, bikoteak. Nik familia baino gehiago, nik esango nahen, bikoteak, holan lasaitasuna. Eta Mallorca nik esango nahen, dala festa. Bueno, Ibizan badago, ez da Ibizeta, hor DJak, diskotekak eta. Baina, ez dakit, nik beti lotuet, ikusi nahen indala, bueno, eske, urte pila bat, holako sapineko, holako programa baten, eta zauen aleman bat, ez? Da galdetzen zotzien, ze pentsatzen gatzu da, gustatzen gatzu Mallorca uartia, asko gustatzen gatzu. Eta tipua zen super moskor, ze honei saltzen zotzien, holako asteburutan eta joeten ziren, barikutan ara joen, domekan etorri, da saltzen zotzien holako pakete bat, diskotekia, hotela, da dana. Eta esaten zauen,
hau Mallorca da, pentsatzen alan Greziako uarte baten nahuela. Claro, ara heldu. Olako hiri batera, mundu osoak inglesa hitz egiten zagoen da Holanda, badauz gune batzuk, izeten diela oso turistikuak da turismo horren, ondorioak jasotzen da ointxe, ez? Baina gero Mallorca bai, badau, Tramuntanako mendikatia izan zala 2011an, izan zen UNESCO gizarre ondarea, jaso zauen, gero dauz, ondartza, soragarrixak, badauz, herri txiki oso politxak Tramuntana horko gunean Poyensa da, ez dakit, ibilizaren Poyensan, niri herri bat guztetan gatera pila bat. Ez, Poyensa dauka herria, eta gero dauka hortik 20 kilometrotara edo portua. Eta da oso politxa bixak bebai, da, marabila da. Guan ibili gara, gaina, itxasua, ondo, ura, ez da uda noten da moduen, baina, psikoblok egiten eta ongar. Zuk ez dakizu zer dan psikoblok? Psikoblok? Psikoblok. Psikoblok da... Azaldu iguzu. Eskalatu, soka gabe. Uretan, gainean, arrokak itxasuan sartzen direna. Bai. Eta orduan jausten bazara, nora jausten zara? Uretara. Uretara. Baina, segun ze alturatik, eta nola... A ber, katuak zela jausten die? Beti buelta ematen da, Eta pertsonak zela jausten gara? Hola, natzera. Edo zein modura da. Jauziten gara, bakarrik jauziten gara. Eta, normalean ondo erortzen zara, dakizunein ja jauziko zara, hankaz botatzen datzen zara. Umie beba eskalatzen da, zu bakarrik ebiltzen zara. Baita bakarrik. Umiak nahikoa izan da. Egiten zara, Mallorca gozada da, itxasora juti hemen, usten dituzu umea plantautan, itxaso bazterrean, plop, eta olatuak altura berdin edeltzen dira, txiki-txikitza dira, eta gero juten zat 2 ordutan, eta leku berdinean da, eta ura leku berdinean da. Hemen usten dozu hemen da, ura oin hemen dago, gero han beste puntan dago, gero olatu batek eraban ditu zure 3 semeak, ez da izan da, alde hortatik Mediterranea ondo. Jose ondo. Hemen gomendatzen dizu, Mallorca, esaten da moduen, ez bien. Mallorca es bien. Ni hemen, orain patatak, patateik, frigituko ditut, olio honetan. Eta olio honek, usaila hemen, zuek ez duzu behartzen, usaila ederra daukau txorien. Frigitxu biezu bebai, alberginia eta kuiatxoa? Denak, xerratan, eta denak frigituta. Alberginia utziko dut azkena, eta berez jarritan ukan resetan, hori hartu, xerratan moztu eta gatzakin da jarri, gero bere mikastasun puntua eta kentzeko, baina ez, patata frigituko ditut, gero, eta dana xerratan jungo da, kuiatxoa moztuko frigituko dut hemen, ez irinetik ez ezer pasatu bade, bakarrik frigitu, zu bizian. Eta gero izango da, dena muntatzea. Eta batek... Ez dauka ezer, errezeta honek. Bateon batek olan prixa ukitzen bada, edo, igual piperrak batera be, frigitxu laika ez? Nik egin bazan, tokirik enukalako. Karo. Nik bakiz hemen, ibili eroz ibili, saldia hundia beti. Bai. Da, gero... Gainera, itxemozu da, nik uste dut frigitzen hasten bazara da olako gauza, behin hasitxa ez? Hombre! Kantidadia be. Behin hasitxa, lantaldiak hau jango du. Ez da denbora emango didan, saioen bitartian, gero frigitzeko, bai, emango dit, dolaren zatiatik. Horako gure abisua. Batzuk egon die Mallorcan, beste batzuk Azoresen egon gare, beste batzuk egon die Donejakue bidia itxen, gure Julentxo, gure gidoiraritxa, egon da, ez? Nondik hasi zan? Hau, Donibane garazirik. Eta hemengo, Ezken eri beste izen bat esan zuztan, Donibane garazitik hasi zan, eta Iruñara ino, egon da, lau egunetan. Nau tarte txikitxo bat. Gugori egunean ingen duen. Egun baten? 80 kilometro di bakarrik. Hori, nire lagun Norfeizen erekin egon zan brasilina batek, Fernanda Maciel, Fernandakin zuen Xakobeo bidea 9 egunetan. Eta bakizu, iritsi zenean Santiagora ez ziotela eman nahi izan, sigilua eman zuen denetan, ze esan zioten Xakobeo bidea lasai egiteko zerbait da. Ezin da korrika egin. Eta bera bakizu, haizu, ni Brasiletik nator, beratzi egunetan bebai etorri. 10 egun dauzkat oporrak, eta hori aitzaki moduan esan zuen. Baina, zuiz inporta zaizu egiten badute korrika, bizikletan ero,
ez dakit zelan. Nak izen betzatzen aren, bukatzen zaben mundu osoai ematen sotziela. De hecho, nik ezagutzen jendiak bakarrekin dauela azkenengo etapia, hori igual, Santiagora doia asteburu pasa, da itxen dau zapatu baten, azkenengo etapa hori egun baten itxen dana, eta ematen dut zizigioa. Hori ez da apura trampa, nik ezagutzen duan jente gehienak egin du 2 urtetan. Uda hori aprobetxatu eta venga, aurten, ez dakit, Leoneraino, pum. Urrengo urte, urrengo oporretan, hartu, Leonetik urrengo zatia. Hori nira makina, nira itxakin hau birritxan osua, beinen, hasi eta bukatu, bizikletan, egin zauen. Gainera, lehengo urtean, nik aukonan igual, 6 urte. Eta nire itxakin zauen bideo hori, eta bizikletan zoian lehengo urti esan. Koitxau ezkek izona bebai, ez da oso ondo burutik. Perdiko min ederrakin bukatu. Eta etorri zan, da niko kontatzaz 6 urte naukala, eta nire itxe etorri zan, da salobreinan gauzen, ja, seguda zan, eta etorri zan, da zaukan ipurdixak gorri koitxaua gizonak, oza, ezkenian hori. Zotze zuen itxaron salobreinan juteko? Han gauzen nira matani, nira naia gaukuzaren, nire neba gaukuzan, hilabetetxo batzuk, eta han gauzen, gu era itxoitzen. Nik Pirineoak zeharkaten bituen urte batean 2014an Cap de Creusen hasi hartu eta onaino. Eta Maialenek esazten, Uztailako eta 11ean oporretan noa, zu hemen egon ero ez egon. 11 egunetan inbertzen ditu. Nire berdina. Presioa. Bueno, gauzia da, oporretan eta bebai gertatzen dan bezala, ez? Batzui gustatzen jake, juetia leku batera, da leku pila bat bisitatzia, da egotia hori bizikletan ibiltzen ez dakize, goitxik bera, eta beste batzu die geixo, oporrak hartzeko, lasai, hori deskantsatzeko, ondartzara jueteko, mendira jueteko, bakoitza gustetan jakona, ez? Zuk ze nahi xa dozu? Itali, venga, busti zaite, zu nola imaginatzen dauzu niri. Hotel batean, olako pulseratxo batekin, han etzanda, igeri lekura asko joaten, eta horrela, nik imaginatzen erdizpurdi. Ez dut imaginatzen besta holan leku batera joeteko da, goizeko saspiretatik goibeko 10 arte gauzak itxen holan etengabe, etengabe, tipo gauzak bisitatzen eta geixau natura disfrutatzen, mendixa, ez dakize horre gauzak, ez? Nik tokia, herriak eta horrela bai gustatzen, herriak gustatzen eskit pila bat, eta historia baldin badukate pila bat, eta hor, elizetan sartzeakoa banaiz, eta gustatzen eskit olako gauzak, enaiz agian, museotan da sartzekoa horrelako gauzak ez, baina etxiak eta holan, eta gastronomia kontuetan da hori bai, juten gane toki guztietan gastuen, barda? Baina hori aldala gehien naturaekin lotuta, eta gero hori bai, herri txikiak eta loko bizitatzea bai. Beraz, zuri gustatzen gatzu, ze badauz pertsona batzuk bai, ziur pantalla atzien be, itxen dela oporrak, eta gero bide daue, oporretatik bueltatzerakoan. Zea, inbeste goten die, goitik bera, niri hori lehen gertatzen zate. Ni deskantzatu ez dut eiten, oporretan. Horregatik. Gero, oporretatik bueltan, zure txien zauz, ez atzazu, joe. Kantzautan hau. Baina, oporretatik etorri zara bueltan. Etxia gustora hartzen duzu. Hori hartzen da. Egunerokotasuna hori pixkat, goizean jeiki da ez dakiz zer da, lasa egon, ze bestetara hori, omasa behiratzen, oin hona jungo gara eta hemen ez da izer, eta gira autokaranakin, behiratu garrazu nun aparkatu, nun ura gartu, nun ustu, eta ez da izer da, beti, pixka bada, planifikazio bat eskatzen dizu, eta etxera izten zanean nahi duzu, ez pentsatu beharra nora joango naizen jaten, ero zer, etxean zaude. Lasaitasuna hori da. Bueno, zuek idatzi guzuet txoriene abildua eitb.eusera, eta kontai guzuet zuek, zelako oporrak itxen zuen, ez? Ni hemen, Patri, ez da gizerbe, imar dituana hemen guri denbora joaten da, gero, oin ez da gizerbait honen ondoren, han oso oikoa ez da, baina donuz bat ondo etorriko zen. Orduan, ingo dudana da, hemen, ikusten duzu, patatak atarako ditut, kuiatxoa, bertara, frigituko dugu, atarako dugu, alberginiak, bertara. Eta, hau, aragia behai, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, eta listo ukingo dugu, eta gero etorriko zuen, tonbeta nola montatzen dugun, eta aragia hauek eta arrautza batzu frigitzen, da listo. Tomate saltza martxan doa. Bueno, bueltan gaudae, gure tomate saltza birrinduta, patatak, alberginia, kuiatxua, piperra frigituta, gure txerritxuletak hemen ja dagoeneko irinetik, arrautzatik eta goi birrindutik pasatuta, eta oin behar duguna, gure tonbeta muntatu ingo dugu. Hortarako, oinarrian tomate saltza pixka jarriko dugu. Eta tonbeta gogoratzeko esan dugu,
etzanda nahi dauela esan, orduan joango diedanak siestatxu botatzen, ez? Hori da. Eta bata bestean gainean hori bai, eta holako akelarre bat ingo dugu. Eta zigor, kasu honetan, ordenak inporta dau, edo jarri zeike lehengo kuiatxoa, gero piperra, gero patatak azkenik nahi dozuna, edo hauka zehazki izan bidala modu batera. Euneko ezin dizut esan, baina egia da nik kontatu dut eta ikusitu den reseta guztietan, patata oinarrian beti, gero kuiatxoa ero alberginia hor, batzutan bat eta bestetan, eta piperrak eta tomateak gainean beti. Tomate pixka baita. Tomate azpian batzuk ez diote jartzen, iten dutena olioarekin egolan pixka busti, erretilua, eta tomatea bakarrik gainean. Gainean bai ero bai beti. Eta hemen guk, nik azpian, holako beti, lasaina bat edo zer, labean sartu behar dudanean, gustatzen zain niri tomatetxo jartzia, edo bexamele apurtxo bat, edo azkenean. Ondo etortzen zaio. Hori da. Eta oin, denei, gatzik ez diot bota lehen gauze, orduan, daneari, botatzen dion guztiari, osa, geruzaka joango zara, eta barazki gatza. Hori da. Eta hemen, ez dakit, baten ikusi nuen baita, geruza bakoitzan artean, tomate saltza botaten zuela baita. Orduan, gertatzen da nolako errezeta, tradizional eroikoekin, etxe bakoitzak izango du bere berzioa, eta gero egia da, sarean sartzen bazarete, liburuetan da irakurtzen, berzio ezberdina du, Eta, egia esan hemen, tarte bakoitzean tomatea saltzeana, ondo irutzea zait, ni hori ondo geratuko zen. Bueno, gauzia, Juan Seitzese, oporretan, Urrin, Urbil, hemen Bastanera, Tailandiara edo Mallorcara, eta, gastronomia bada bidaiatzeko modu bat, ezta? Eta azkenean, bitxu ni Mallorca noin dala urte pilo baten azela egon, baina ziur platera hau dastatzen dutenean, apurtxo bat, gogoratuko ezta. Nik hobetu dut nire, hau da bigarren aldia hona izena, eta lehengoa hobetu dut. Osa, lehengo esperientzia izan zen, junitzen, eskubidu ikusi duzu inoiz? Txakurra hori eta nola daukaten, furgoneta bat olan sar batero, olako furgonetan. Olako furgoneta sar bat neukan nik, honek teietu altzatzen dienak, eta zan iruro eta laro eta irukoa ero zan. Eta ondo, deniatik jun ginen, denia daino ondo, ferrian sartu ginen, Mallorca itxi ginen, da lehengo egunean, apurtin jatzuen? Portu bat igotzen, PUM! Egin zaben, fumata blanca, esaten dana, fumata txurilla, eta esan ziuten, konpontzeko ez du merezi, ez da izan, zen nahi duzue. Ferriaren aurrean utzi. Ferriaren aurrean utzi zuten, da zan gure kampamento base. Ite gendun lota janda hori, azkenean zan oea egiten ziren furgono egitako bat, kotxe txiki bat alokatu gendun, holako, zehazpanda bat, eta ibili ginen, uarte guztia, alderik alde, eta ero bueltatze ginen loitera, gure furgonatxora, itxasoari begira zegoen, ferrian. Azken egunean, ferrira sartu gendun, pasatu gintuzten, da gero seguruak utzi zigun kotxe bat, eta deniatik ona, kotxea. Azkenean eskatzun dana txartu atara. Ondo? Zen ez, uzatia. Aukera nahi hau nuen nire furgonetakin. Presupuestoa pixkate garestitu zitzaigun. Gaitza bat pasata bebai hori, positibo izaten bazara, euskazu... Baina jarraitu aldut, oraindik, okerrago izan zen. Zenitxakurra neukan orduan, eta itxasontzian ez mariatzeko pastillatzuk eman genizkion, eta erdi gorrogi junzan, eta tasi bat jarri ziguten lehenko kotxe alokatu behar gendun tokira joateko, eta tasian, mariatuta zigoanez, esfinterra zuen ondo mantentzen, eta tasi guztia utzi zigun. Tasistak, eta utzi dut ontxe Mallorcara garez bueltatzen. Ez da guan... Tasista, denia zegoen, tasista. Piperra, azken geruza, bota diogu, tomate saltza, eta honek, labean, 15 minutu, 180, 200 gradutara. Eta gero, oin bien bitartean, ez dakit, erakutziko izu eta arrotza fregitxua nola fregitu, badakizu, ez dizuet erakutziko hemen. Ingo itxu gona da, 10 minutu falta zizkienean, xerra hauek hemen fregitu, arrotza pare bat, eta ero dena zerbiztatu. Badator. Batorrela.
guarnizioa zein ez dakigu, plater nagusia berez, hau da, Ona izango zane, hau? Hau astu, ona ez, hemen, claro, zuen begiak ona jun zaizkizue, baina... Ona izango zan, hau lagungarri bezala da, hau, plater nagusi. Berez, gaur nagusia hau da. Hori izango da bakarrik, lagungarri bat, hemen aurkitu duguna eskura, eta orain. Tak. Zona. Ondo etzango dugu, ton bat agoteko, eta hau. Erregabe, hor jarri. Eta hemen daukezue, Patri, gero, hau, kentzen bauz, ez? Gure, Mallorcako tonbeta, txerritxuletakin, eta arrautza frejitxu batekin. Zer seguro, erretzia ni edo? Bakarra utzi izut. Eske... Zaila itzakisa da, edo? Ez, mesedez, gero zure postrea jane edo, bitu. Hau ekarri ditut hor sobran euskalako eta apaintzeko. Betxu. Bere esan ez diote botatzen, baina, otu zait, ondo geratzen zaiola. Oso no, hobetzen, errezeta klasikoko hobetzen. Nondik hasiko gara? Honi, hau probatu behar, hau honen zaporea badakizu zein dan. Hone gaine izena dauka hemen. Honena bai badakit, Alexander. Dana baina osoa. A ber, saiatu binaz danetatik apurtxo bat hartzen. Bueno, eta beste batek pesan du, barazki horiek ezin jan horri dana frejituta doala, nik arrautza jango dut eta haragia. Bestea sartaia da, ja. Hemen jentea oso askarra da. Fenomeno. Ba, bitxu, barazkixak bai bakarriko lan? Bai ez? Superonak. A ver, tomate saltzakin da. Baina... No zoaz? Probiko dara gisa bai. Pitelle. Zer prestatu behar diguzu zu, Pitelle? Nik donuts batzuk hau horregatzeko. Ai. Orduan, txanda pasaiten dugu lan titi. Tonbeta hobetu dutangoanik, Hau benitan, ona hau. Aragi eta alez. Hobetu duzu bai. Eta nik hobetu dugu alditxut donuts klasikoak. Noski baietz. Ikosiko dugu. Zein ditut donuts batzuk, baina tradizionalak izan biharrian, bakitzue, denboralda hasieran, gudazken inguruan, initxula kuia donutsak, holan kalabasakin da txokolatiekin, eta mundu osoak behitxuzozan txarto, baina gero superonak egon ziren. Gaur inbitxuz batzuk bai oso onak, sagarrakin. Kontako zuzelan. Venga. Ontzi baten nahaztuko ditut sagar konpota, esnia, estixa eta arrautza. Horri, gehitxukotzat bai bikarbonatua, bai irin desberdinak. Sartuko donuts molde batzutan eta errekot 180 gradutara 30 minututan. Atara eta txokolate gurtuakin. Nahaztu? Pixkati hortzi. Hori da, da gero jarriko tolan koko birrindu edo koko pusketa batzuk euskatela hemendik beraz, oso erraixa izango da. Eta, kasu honetan, izango diolako bizkotxo batzuk, labien. Orduan, gozotasuna zeinek emangotzak, kasu honetak, sagar konpotak, nik sagar konpota hau erosiot potoko bat. Eta orden diolako kristalesko poto handi batzuk, da sagar konpota ukitzen dabe, sagarra bakarriko sagai bezala, baina, zuek etxian behin zeike sagar erre batzukin, oso erreza da itxeko. Orduan, abokiko dau, eta gero, estixa. Berak horrek emangotza, guk gero bia dugun gozotasun, azukrerik erabilik gabe, ez? Beste, hori da. Estiak gogoratuz, estiak ere badaukala, eta hemen esaten genduela, osasuntxua bada, baina neurrian ere, hau ezin ditugula hartu, eta holako 6 jan. Munduko errekorra bagizu zenbat donuts jantean da. Zigur? 6 minutuan. Zigur, gure taldekide batek gainditzen daula, zenbat. Gero espada tonbetakin betetzen, 6 minutuan, 1981 urtean, 26 donuts. Pentsatzen hauen 1900, hasta que se bat da bien flipetan. 81, zu jaio baino lehentxu hau. Baina 26 donuts, eta 26 die, 26 die, asko, baina pila badie, eta... 26 donuts 6 minututan. 6 minututan. Ez jataz hainbeste pentsatzen, Bueno, probatzea da. Gaina, gero jendiak... Ekarreko jo, Ez ekarri. Baina, gero hor jendiak eta itxeitxu, ez dakit ikusi ditxuzun horrek probak eta jendiak itxen dauenak. Baina, izeten die, hori ura ukitzen daue da, itxen daue, da gero ura bete eta bai, joten die, holan, gutxinaka baina jaten. Eta egia da, holako txapelketetan askotan irabazle ikuste oso, eta imaginatzen zuen norbait holan, fuerte egongo dana, eta ilarri jarrak egoten dira, argala esatu zu. Argaltxu egoten dira. Nun jaten, nun sartzen du dana. Bueno,
Osagai eseak, ez? Bai. Nahaztu ditugu, bai, konpota, estixa, esnia eta arrautza. Kasu honetan, bizkotxo bat itxendo zuen moruen, beti lehengo eseak eta gero lehorrak. Orduan, lehorrak, gero bi irin aukeratu ditut. Beraz, kasu honetan, inbi ditugunak donutzak gluten barik, aukeratu dut arroza eta artobel zirina. Beraz, baina bebai, jarri zeike beste motako... Beste irin bat, gari irin bat, harto irin bat, irin integral bat, hori zuek guro zuena. Eta gero apur bat altzatzeko, bikarbonatua edo legamia. Oso, no? Bai, hola xe. Vale. Eta, beste bitxikeri bat, danok uste dugu gehiena jenteak donutzak berez, estatu batuetatik datozela, ez herberetatik datoz. Bai. Jatorria herberetatik dator, eta hauek asmatuz den gero oliboien, deitzen ziren, hango oliotan frigitutako oliboien, eta opila hauek arazo bat izaten zuten. Erdia, beti geratzen zen pixka gordina frigitzeko garaian, ez? Eta hor esaten omen da, hor estatu batuetako olako marinel bati otu zitzaiola, erdian, olako piperpoto batekin zulatu, eta holan erdiko zati hori kendu eta frigitzea, eta hortik dator, gaur egun ezautzen ditugun donutzen forma ero itxura. Beraz, oliboien original horrek izaten ziren gaur egun bombak izango zienak, hori da. Eta itzen zen horrek otu zitzaion mostea, eta gero bere egun internazionala dauka. 1917 urtean, lehen mundu gerran, horre goten ziren, bolondrez batzuk hor, emoten gerrara zijoazten estatu batuetako donutzak eta ez? Donutzak ematen zieten. Eta hor, horien omenez olako egun nazional badukate. Eta hori herrialdea gehien jaten dituztena, Kanada. Kanadan gehiago? Bai, Kanada jaten omen dituzte donutzak, Eta berez, originala iten bau, zer gabe, Hemendik aurrera, Miramonen izango ote da. Nien ez ni oso donuzalea, Ez? Ke ba, nien lehen, ez itzaizkidan, nien itzen gurinezko boioa, gaineko azukre geruza hori eta espezie eta zapor, enitzen ni donuzalea. Ze espezie dauka donutz batek? Espezia bauzka, Bueno. Kardamomoa eta botatzen dio, baina nien ez izan oso. Eta baita intxaur muskatua eta botatzen diote. Bai. Zakit, nik igual botako sotzien, botako tzie, baina nik ez dut antzematen. Horrek, daukitzen dauena, gainera, klasiko edina hori glaseatu txuri hori gainetik da frikitxu edo izanak, badakizu berez donutza normalak 209 kaloria dauruzka. Baina, gehigarrien arabera, gaineko geruza horren arabera, 470 kaloritara igo alda. Noixian behin jateko, oso noixian behin. Hori da. Eta gero, gaur toki batzuta saltzen dute, erdiko zulotxo hori ere saltzen dute, eta holako mokadutxo bat, holan pixkate, gula pixka badaukazo, eta ez bai juzu sartu nahi, 350 kaloria gorputzean, esatezu, aldo zuena egin da, honek txorieneko sagar donutzak jan, ze bakoitzak aukiko dau, 400 kiloriatik gutxi hau, nik uste dut, aukiko dauela. Seguro baiet. Eta gainera, goxuak. Eta honek frigitxuta biharrian, gainera, puetien die labian bizkotxo eran. Honen nabil, askar eitzen, askar saiatzen eitzen, hau gero joengo da, labia prest, ez da? Bai, labia bero. 180 gradutara. Osmatu dut, ez? Bai, osmatu duzu 180 gradutara, 30 minutu sartuko itxut. Bai. Hau, uste moztazu minutxu bat hau. Garbitxukot. Baina, sartuko itxugu igual, gero, kafia gabizen itxen bitartian. Zeba, baina ez ditu jan behar donutzak? Hola, gordinek, rau donut. Bai. Zenik bauzkatemen ja, prest. Txekolanak egin ja. Tramposa. Orduan, tak, bueltia. Eta goratzu hemen, egin zituela hori, Patrik izan duen lehen aurratu zuen, kuianak eta hemen hasieran zaten, kuianak eta, gero egia esan, jenteako egin arraparri pasar, eta jan. Ingo bat zuretako eta bat niretzako. Hori. Eta hirugarren bat, gero honek ja etxera eruengo itxut. Eta hontxe itxendana bakarri da, bitxut donutza zelako, biguntxo dauen. Xamurra. Eta kostazu platertxo bat. Ze montatako platera nahi du berorek? Dalmata erakoa? Dalmata urdina. Bai. Hau bat. Zeinek ez dauka etxean dalmata urdin ba. Azkenean. Behitxo zelako goxua. Eta jarrikotzau, koko pusketa batzuk, edo etxean aukitzen mozu olako pastakez, pistatxo batzuk, edo. 200 kaloria, 250.
Hori ze kalkulatu zuntxe momentuan. Momentu batean. Hementxe, txorieneko sagar donutzak. Hala, Iturrita, Nire gaur kirola indu denez, txin-txin. topa. Gora guta gutarre. Azukre faltan ez gabiz. Eskerrak lehen ez duen aragia jan. Honekin beteko nahi, lasai. Ai, inoz, ontxe bai. Bihar arte, eta bixetorreko gara, beste biherrezta oso goxokin. Agur.